ezazue trabatu ezkero. Eta zer kantatzen da, ez ba naiz trabatzen, ez trabatzea, ez delako pentsatzen. Hemen ari naiz, zurea mejoratzen, baina lasai denbora eukidut ez da deus pasatzen. Ei, nola bota dizut hori, nor da tipo hori, nola hainbat kategori, nola mugitzen da egoteko horren lodita, ez badun ezagutzen nola egiten duan jongi. Ei, edota erorita altxa, hartu martxa eta perstu balantza, egiteko hemen beste batzuekin dantza, jartzeko dantzan daukagun dantza, tori, entzun nahi etzenun hori, naiz altxa, naizelako erori, hemen jendea badago grogi da ari gerala ematen entzun nahi zenuten hori, iparra, berriro markatzen marra, hemen egitea zeo zer txarra, etzen guretzat beharra, hemen badaukagu marra, egin, ona, bat eta bakarra eta haumen da azkena, hemen da nere problema, esan degu aldatu behar degula ez dena, bada hemen aldatzeko dena, hau da bidea eta eguna hasten dena.